uste dut, zalantzaren bat izan duzula, elkarrizketari baietz esan aurretik. Bai, azkenean pentsatzen nuen zer kontatuko diet, zer esango dut nik interesgarria den. Eta gero kontatu diot lagun bati horrelako sentimenduak nituela, eta esan dit, iruzurgilearen sindromeari buruz hitz egiteko, iruzurgilearen sindromea sentitzen ari zara. Zuk egunkari batean egiten zu lan, eta unibertsitatean zeudenean, edo lehenago, ikusten zenuen zure burua horrela kazetari moduan egunkari batean lanean? Ni 12 urterekin neukan superargi kazetari izan nahi nuela. Hori bai, nik idazten ikusten nuen neure burua, ez kamera aurrean, edo kamera aurrean ikusten nuen, baina kirol mailan eta kirolari buruz hitz egiten, baina ez nituen emakumeak ikusten telebistan. Orduan bazen hori utopia bat modukoa. Eta hasiera batean zenituen erreferenteak zeintzuk ziren, kirol kazetaritzan inguruan ikusten zenituenak? Batez ere ikusten nuen patroi bat jarraitzen zela, adibidez Sara Carbonero agertzen zen, oso emakume polita, eta batzutan bazirudien haien itxuragatik zeudela han, batez ere gizarteak hori esaten zuelako. Orduan, nik nahi nuena zen gero eta hobea izan, bertara heltzeko. Baina aldi berean, pentsatzen nuen, ni ez naiz haiek bezain ona. Eta hori bertan sartzen zarenean, esan ateratzen batzutan. Eta behin lana lortuta, berriz ere inseguridadeak azaltzen dira? Bai, eguneroko erronka da nire lanbidea, azkenean egunero gauza desberdinak egiten ditut, eta askotan esaten diot nire buruari, ez dakit hau egiteko gai izango naizen. Eta horietariko erronkaren bati egin diozu guko inoiz? Batez ere hasieran, adibidez, gogoratzen dute eldrogazen elkarrizketa bat egin behar nuela, edo, proposatu zidatela, eta nik pentsatu nuen, ez dut pertsonaia hau behar beste dominatzen, eta ez esan nuen. Gaur egun ez nuen horrelakorik egingo. Zure buruan ikusten zuen jarrera hori, beste gizonak diren beste lankideen artean ikusten duzu? Badira batzuk, baina gehienak emakumeak gara. Eta zergatik uste duzu gertatzen dela bereziki emakumeengan? Leku gutxiago okupatzen baditugu eta uste badugu ezin garela bertara heldu, gizonakan egongo dira. Eta hori erosoagoa da haientzat. Azkenean, feminismoa eta berdintasuna ez da bakarrik. Esaten dute gizonentzat honen hobea ere izango dela, baina azkenean privilegio batzuei agur esan behar diete. Zuen redakzioan, goi karguen artean, emakumerik badago? Oso gutxi, gero eta gehiago, baina hasiera batean pare bat edo, esango ziren. Eta ze ezberdintasun nabaritzen duzu goi kargudun emakume horien eta behaien parean dauden gizonen artean? Emakumeak pentsatzen dutela ezin dutela akatsik egin. Haiek izan behar dutela perfektua, gu izan behar gara 10 bat, eta gizon bat agian 7 batekin nahiko. Askotan pentsatzen dut benetako berdintasuna helduko dela emakume mediokre bat ikusten dugunean lanpostu altu batean. Euskal Herriko egunkaririk irakurrieneko kazetaria naiz.